guztioi. Hori da Errobi taldearen kantu bat. Eta duela kasik 40 urte bezala kantu hau izan da nira gure lekukotasuna. Boskarioa ezarri nahiz edenen doko bihotzetan. Baina giroa ez dago noski alaitzeko denboretan. Hora indik ere gunde herria ari baita negarretan. Ari baitan negarretan. Betxi! Ez dugu segur gauza undirik herriari eskaintzeko. Bakar bakarrik zenbait olerkin hemen zuei kantatzeko. Gure zinez, gure herria asko maite dugulako. Eta kantuaz, gure moldean nolazbait zerbitzatzeko. Nolazbait zerbitzatzeko. Cortas
Gelditu zenidan, bai galdetu. Zer ote da eternitatea. Eternitatea mugan legoke. Zugana doa horra doinu bat.
zaian adin utxein gabe. Abestitxu hau, duela 40 urte izan jedau, eta aranda guzti be, batan batek atzo egin baban, ondino hitzek gorkuak izango ziren. Gabon, ama, bihitz bakarri zeuri emateko berri on bat buka. Gure gara
etxe zarrera berriro itzuliz lengo kalegetan borrokatzeko baitan kolur aldetan non kera zenden den.
Non ez dako enarnaz biderik, non ez goazen inora. Non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora. Ikona zazu nire mendira, zure gailurretik gora. Zuizitzera harimazen batzera lotan abigatzera elbur gazietan zadan bidea askatu nadin zure loturaz behar dezadan airea ez nadin izan jainko lurtiarra bai ezinen bidaidea ikona zazu nire mendira zu ez baitzaran ira.